Beralde berantza bultza zepaietzan gantzak balantza errinkatzak ezin gorantza bultza zantza. Ze dilema da makine faietzak beltzan umorea zomen da umore beltza Beltzak hartu erregin txistek umoretzat Behintzat argizan on baietzan on ezetza Pentsa ire iritzia jendea betza Meitza ze dilema da makine faietzak Beralde merantza bultza ze paietzan gantzak balantzaren katzak ezin gorantza bultza zantza Fasismo agilizan den bezala Willy Toledo Borroka Josep Antoni Pablo Jarsen Alcedo Gure askatasunek ostia baldara maztero Komiko rapero, titero, dotitiritero Begi eman entzen dunari tolerantzia zero Zemaile guandik en diktaduran gaude lostero Zenda baten bitarten bida Kaleko beroak eragin dezaken dira Paretan iltzatutako begira tira Egiarekin egiten dute zingira Tira bultzabanak eta esia botarte Gure sistemak berak ez da gaitu kritikatzen Jokontan jokatzen azkena diktadura batzen Guain dela 40 urte eta zugutziatzen Berantza bultza zepaietzan gantzak balantza errinkatzak ezin gorantza bultza zantza Fasismo izan den bezala Willy Toledo Borroka Josep Antoni Pablo Jarsen Alcedo Gure askatasunek ostia bandara maztero Komiko rapero, titero, dotitiritero Begi eman entzen dunari tolerantzia zero Zemaile guantik en diktaduran gaude lostero Fasismo izan den bezala Willy Toledo Borroka Josep Antoni Pablo Jarsen Alcedo Gure askatasunek ostia bandara maztero Komiko rapero, titero, dotitiritero Begi eman entzen dunari tolerantzia zero Zemaile guantik en diktaduran gaude lostero Zuen azken aldiz Begiak irekita ikustea berri Zein forma duen botila horrek utzi Garrenak azpitan zora indik bizirik Noiz merezi izan zuen azken aldiz Jaitika ikusi behar izanak berritik Arrastoak aldu nahian zamari Pixu gehiago batzen duzula oraindik Jadanik aztuta daukazu Nolakoa den lokartzea Zere zen menpe zure kabuz Taurrengo goizan azertzen azuri Zuni aztu ala aztutzen zaitut nik Deusen berririk etzaizuela arazi Ikustezin bilakatu zinenetik Ez da zer gutxi izan duzula bizi Inoiz gutxitan ez nazinela baizik Jadanik aztuta daukazu Nolakoa den lokartzea Ez ere zen menpe zure
oroitzeko gara jada amildu dadin adimen otzera barrena beirazko ainguia. Iep, Gabon. Kaixo, Gabon. Gabon bioi. Gabon guztioi. Gabon txat. Zer moduz? Zer moduz eata? Oso ongi. Ongi? Bai, bai. Ongi esan beharko. Elkarrizketa egiteko gogoz edo... Bai, bai. Ea, Gogotxu. ea zer moduz atatzen zaigun. Bueno, aurreko astean proba pila bat egin genituen. Hombre, mil eskerra idagatik ibila, ongi torri denoi. Hori, aurreko astean gitarrak egin, da kiston probak egin, da arazoak euki genituen, da gaur direktamente nola bi pertsona ziren ez dut izan nahi, pentsatu dut, bueno, kiston lata eman baino lehenago, ahoz egingo dugu. Gainea, bi pertsona izan da nik uste dut nahiko dinamikoa geldituko dela dena. Orduan, bueno, nahi badezu hasteko, nondik zato zen eta zein zeaten esaten bai dazue. Eta pixkat jendeak jakin dezan, zein zeaten. Vale. Talde moduan edo... Nork hasiko da. Nahi dezuen bezala. Hasi zu, Mikel, nahi da zu. Bueno, pues ni Mikel naiz, Iruñakoa naiz. Eta, bueno, zazpi urtekin hasi nintzen gitarra jotzen, eta, bueno, orain burutik nabil, zertxo bait egiten. Eta hemen. Zazpi urterekin, Ostia. Bai. Goiz hasi nintzen. Bai. Ederki. Kaixo gaizka. Esan. Beti txatari edo gauzak esaten baldin maizkiot ez beldurtu, ez nabil bakarrizketan. Epa, gaizka. Ni luar naiz, Iruñakoa naiz baita ere. Eta nik berez, biolontxeloa jotzen dut. Ados. Txikitan hasi nintzen txeloa jotzen, musika eskolan, baita zazpi urte nituenean edo hasi nintzen musikarekin. Eta gero, duela 3 edo 4 urte, hasi nintzen gitarra pixka bat nire kabuz frogatzen, berez, ez dut inoiz klaserik eman, ez zer, baina, bueno, pixkanaka ikasten. Eta hori gero proposatu zidaten burutiken sartzea, orduan hortik hasi zen, pixka bat hori, zenean. Gitarra jotzea ez, burutiketik kanpo baita ere, baina azkenean helburu horrekin. Baina hori. Eta burutik definitu beharko bazenuten? Edo burutik aurkeztu beharko bazenuten? Zer esango zenukete? Egon garena komentatzen zurekin, gara 5 pertsona oso ezberdinak, eta nik uste horrek ematen dugula nortasun puntu bat, ez dakit, elkartu, hauek daramate pilo bat urte. Nik uste daukala baita gero eragin asko egiten dugun musikan eta, elkartzen joan gara, gustatzen zaigulako elkarrekin jotzea, eta ondo pasatzen dugulako orduan, hori pizkanaka bagoaz profesionalizatzen, baina hori berez hastian dagoena da, ez du gustatzen daigula pilo bat tontakeriak egitea eta elkarrekin musika egitea. Eta hori. Bakoitza dauka hola estilo markatua edo. Eske nik zuzenen ikusi zintuztedan, oindala, ez dakit noiz izan zen, baina azpeitian, eta nik aurretik ezagutzen zintuztedan esango genuke diska entzun da, baina, klaro, zuzenean desenteko txokea da, ze daukazue hor Mikel bere heavy itxurakin eta bere heavy rolloakin, gero zuk beste erabat rollo ezberdina aramazu, oin izena ez dakit baina trikitia jotzen duenak azkenan trikitilari bezala beste rollo bat ematen du, basu joleak ere beste rollo bat ematen du, eske da... Akordeoia da, baina... Bueno, barkatu. Lasai.
Ez da zer gertatzen baina hori. De hecho, pentsatu nun baita gonbidatzea akordeia jotzen duna, ze eske hirugarren gitarra bat bezala da askotan, ez? Ja. Hori bilatutako zerbait da, edo... Esan, Mikel. Eske, berez, Kaponek uste dut betetzen duela, hola, gitarra principalaren funtzioa, ze berak egiten ditu solo gehienak eta berak konposatzen ditu solo gehienak. Eta bere funtzioa, berez, lead gitar deitzen dioten hoi holako zerbait egitearena, osea, que... Bai. Batez ere baita gustatzen zaio. Ez luar esan. Ez, esan nuen, hori, azkenean Asier Kapon, bai, ditzen du Kapon, Asier. Gustatzen zaio asko, pues, momentu bakoitzean behar dena egitea. Orduan batzutan egiten du, pues hori, trikitixa dirudien zerbait, eta beste batzutan egiten du, tipo, sinte, ezakit da oso, gustatzen zaio denetarik egitea, orduan. Ados. Hori. Nik, bueno, ikusi baldin badezue, lehen Mikelek aipatu ikusi dituela gitarrizketa batzuk eta hola. Normalean zatitu dut lau zatitan bezala, eta hori, lehenengo itzen dugu pixkat komposizioai buruz, jake pixkat aldea bat aurkeztu dugun, tengo du komposizioai buruz, gero teknikai buruz, eta gero zuen gusto pertsonalei buruz, eta amaieran pixkat, Euskal Herriko musikaren egoera, edo, bueno, zuek gauza nola ikusten duzuen, eta hola. Eta orduan, pixkat komposizioarekin hasita jake aipatu dugun, hori, Kaponek egiten dituela soloak eta bar. Nola, komposizio prozesua nola da? Hau da, lokalean ateratzen dira gauzak, etxetik eramaten dituzue gauzak, nola funtzionatzen duzue sortzerako orduan? Normalean, etxetik eramaten ditu gauzak, edo bidaltzen ditugu WhatsApp taldetik audio batzuk, eta hortik hasten gara, bakoitzak ekartzen ditu, edo jartzen ditugu komunen bakoitzak ekarritako ideiak, eta hortik hasten gara abestiak sortzen. Eta, bueno, eta ere bakoitzak nolabait dauka abestiak egiterako momentuan bakoitzak dauka rol bat, orduan, hola, etzen da. Mados. Bai. Osea, egia da gure dinamika ez dela inoiz izan, eta nik uste ez daukagula intentziorik izateko norbaitek egartzen ditu abestiak horrela partituran eta zue bakarriko. Egia da beti gero konposatzerakoan, beti bat dagoela norbait edo pare bat pertsona edo, azkenean ideia gehiago dauzkatenak edo pizkat iniziatiba hori hartzen dutena. Baina hori gure helburua da, denon ideiak ongi etorriak direla, osea hori da pizkat gure pentsatzeko modua. Eta errealitatean hori baita egia da. Pues igual norbaitek ekartzen du riff bat, baina gero moldatzen dugu, eta gero no seke. Ados. Orduan pizkat pupurri. Orduan egiten baldin badizuet beti egin ohi dudan galderetako bat, burutik diktadura bat ala demokrazia bat da. Esango nuke demokrazia bat dela. Nik esango nuke diktadura anarkiko bat. Diktadura anarkiko bat? Edo anarkia diktatorial. Ez da, historia ikasten du Mikelek. Ez dakit nola esan zuten la vida modernan, baino zen, diktadura da, ez anarkia diktatorial bat, baino lako zerbait garela. Ados. Ados. Bai. Baina hori... Azken finean, bakoitzak eramaten du bere ideiak eta bai entzuten dugula guztion artean dauzkagun ideiak eta nolabait komunen jartzen ditugun ideiak kontuan hartzen ditugula konposatzerako orduan, baina egia da askotan bakoitzak kanta bat egiterakoan oso buru gogorrak gehala. Bai. Holako zer izango zen. Ideia hori, osea, konposaketa komunitarioaren ideia hori idealizatu gabe, ¿sabes? Osea, gero realitatean, badin badago prisa zerbait
bukatzeko ja, azkenean beti, pues igual, ez diozu horrenbeste kasu egiten norbaiti edo, baina esan nahi dudana da, azkenean, no sé, dinamika edo behintzat gure helburua dela hori, eta kontuan hartzen dugula. Ados. Entzorretan bai, oso, demokrazia. Hainbeste jende hain ezberdinak izan da, ez? Jo, azkenean normal, konsenso batera edo iritsi berdezu, ez? Bestela, Mikelek aginduko balu, igual metalago izango litzateke, zuk aginduko bazen igual melodikoago, ez? Bai. Gero baita ere gira da, azkenean hori ezberdinak garela, eta batzutan bai izan daitekela, pues nik ez nuke nahiko hau izatea horrela, eta baina gero baita ere egia da, denoi gustatzen zaigula pixka bat denetarik, eta orduan, pues nire ezitzaidan okurrituko hori, baina gustatzen zait. Eta, ulertzen, orduan hori. Bai, eta hori, lehen aipatu duguna, ez? Igual hainbeste pertsona izan da, eta bakoitzak bere gustoak edo taldera eraman da, hor sortzen da berezitasun hori, ez? Eske nik benetan iruditzen zait oso talde berezia zeatela, ona, eta aparte berezia, eta nik uste hori, adibidez, normalean Euskal Herri mailan igual trikiti edo akordeoi bat sartzen den momentuan, igual estilo batera tiratzen zaitu, ez? Baina zuen kasuan nik esango nuke ez zaudetela, ez dakit, talde batzuk aipatzearren, gozategi edo untza edo horrelako rollotik nahiko urruti zaudetela iruditze zait neuri, ez dakit zuen nola ikusiko dezuen hori. Beti esan digute rock edo folk rock modukoak gehala, eta egia esan da, eske guk askotan esaten digutenean ea egiten dugun, ze estilo mota egiten dugun, eta esaten digute rock, folk edo lako zerbait egiten dugula, eta egia esan da, ez, osea, uste dut gaudela beste estilo guztietatik hurbilago folkatik baino, ez? Bai. Enfinan, osea, beste estiloetatik erartzen dugu, adibidez jazzatik edo rock klasikotik, orduan ez gaude hain rock folk hortatik hain hurbil, jendea pensatzen duen moduan. Ados. Igual jendeak ja entzuten du akordeoi doinu hori eta ja igual pixkat estilo horrekin identifikatzen du, baina adibidez, Claro. Beirazko aingura kanta hortan dago zati ultra jazero bat, egiten duzue gainera jazeko progresio mitiko honetako bat, 2-5-1 edo ditzen zaiona, ez dakit nahita eginda daukazuen, baina nabarmentzen da, daukazuela hori. Eta jake 2-5-1 hau... Nahita eginda... Baita egia da, aibarkatu, Ez, baita, azkenean, akordeoia izan da, eta gure influentzia, gure esto musikalak kontuan hartuta baita ere, normala da guri ateratzea musika bat baita daukana antza rock, folk horrekin. Baina baita ere baliatzen gara hortaz nik uste. Azkenean, nik uste saiatzen garela nortasun hori izaten, baina beste enfoke bat eman da. Baita ere, esan nahi dute, ez da ez dugula folk rock izan nahi. Baina bai ez dugula hortan enkasillatu nahi edo, ulertzen. Beste musika ez du batzutara eraman baita ere. Akordeoia moduko instrumentu bat, entzuten duzunean bai edo bai gogoratuko dizu, hori. Doinu herrikoi bat, o lo que sea. Bai. Konposatzerako orduan, lehenengo letrak ala lehenengo musika? Soilik musika. Es que según... Ados. Pues adibidez. Es que Jokin eta Sierre konposatzen dute... Ai, Mikelit, esango duzu. Osea, ni oso txarra naiz letrak egiterakoan. Ados. Hoi beste jendea entzatu zen dio, eta jazta. Musikarekin gehiago zentratzea orduan. Bai, ez. Iritsi zaila. Eta adibidez, ja. Esan behar nuenanik da, Asierre eta Jokinek adibidez konposatu dute asko, eta nik uste adibidez, Asierrek dauka konposatzeko modu bat gehiago melodia pentsatuta gero letra jarri, eta Jokinek adibidez aldrebez.
gero bakoitz, osea, esan nahi dut. Orduan, Momentu bakoitzean modu bat ezberdina, baina ez que, claro, orduan abesti batzuk dira modu batean, osea, ez dakit. bai, Ni baina, orain adibidez nago superak ataskatuta letra batekin eta ez zaite zer okurritzen. Ez dakit, eta beste batzutan egin izan dut lehenago letra eta gero musika. orduan ez daukazu esango genuke era fijo bat, ez? Ateratzen den bezala. Batzutan era batera, bestetan bestera. Bai, nik uste baietz, ez dakit. Eta lehenengo harmonia, ala lehenengo melodia? Edo hori ere? Depende, Depende hori ere. Ez que, nire kasuan, gehienetan harmoniako gauzak edo riffak egiten ditut, orduan. Ez dakit. Eta gero, pues, gauza melodikoagoak egitarako orduan, pues, normalean dira apaindura txikiak edo gero azpitik jartzen ditudan apaindurak, ez? Hortaz, pues, hor ja dago harmonia guztia eginda eta hortik abiatzen naiz. Claro. Nik uste lehenago harmonia eta gero melodia. Bueno, nahiko batera. Baina, osea, esan nahi dut. Ez como que... Bueno, ni gertatzen zait melodia bat pentsatzen dudanean, normalean ja ari naiz pentsatzen harmonia. Baina, ez dakit. Ados. Nahiko batera. Teoria, hau da, musika teoria ikasketarik badaukazue, zuek edo taldeko norbaitek, ala autodidaktak zeate? Guztiok daukagu nolabait teoria badakigu guztiok. Ni gutxiago, ze behaiek ja egon dira kontserbatorioan eta ni soilik musika eskolan, baina hala ere nolabaiteko ezagupen bat daukat teoria musikalean. Bai. Eta beste laurok hori gaude musika ikasketak egiten orduan. Hori, bai, osea, baina txikitat, hasi gara bostok justo hasi gara txikitatik musika ikasten, hasi que... Eta hori gero antzematen da, nik ustez, hori da, adibidez aipatu dugun 2-5-1 hori, edo horrelako joku harmonikoak, por cierto, eskerrik asko Zabiron raidagatik, gabon denoi, etorri direla hemen beste euskal Twitcheko kanal batetik gure gana. Hori, harmonia funtzionalarekin pentsatzen duzue? En plan, función de tónica, función de subdominante, dominante, eta rollo horiekin jokatzen duzue? Ala belarriz ateratzen dira gauzak? Naiz eta teoriaz badakizuen? Ni teoria aldetik ez dutia erabiltzen konposatzera gorduan, egia da, pues, ongi dagoela zertxo bait ezagutzea teoria aldetik, baina normalen dena belarriz konposatzen dut. Ados. Zure kasuan, no? Nire kasuan, baita ere, pentsatu dut akordetan. Osea, esan nahi dut, nahiko belarriz. Gero funtzioa dago guai baita ere jakitea eta hori, baina niri ez aitorren beste gertatzen pentsatzen duela, pues egin gut akordea hau delako honen ez dakit zer. Ditut akordea. Bai, gero naiz oso pertsona analitikoa eta osea, esan nahi dut. Baina konposatzerakoan, gitarrarekin batez ere, pues, ateratzen dira akordeak. Eta ezakit. Eta ez dut horren beste pentsatzen. Ados. Momentu bat, atera zait hemen movida bat, esaten didana, 10 minutu gelditzen zaizkiola, deiari, eta ez dut ulertzen. Orain arte... Igual... Bai, niri baita, tiempo restante de la reunión. Ez dut ulertzen zergaitik. Bueno, por cierto, hemen ari dira Re 1205 eta Andoni Solano ari dira entzuten, bueno, ari dira esaten, ea noizko diska berria eta entzuteko gogoakin daudela. Horri zer erantzungo ziniekete hori, horri. Ari gara. Próximamente. Bai, próximamente. Ja que pixkat gaia atera dugun, grabazioan sartu zeate, ala oraindik konposizio fasean zaudete?
oraindik konposizio fasean, baina azkeniko bertoak ematen. Aupa, ados. Orduan datorren urterako edo aukiko dugu, ezta? Bai. Vale, abisatu, txatean abisatzei zuet, eta zuei ere, imaginatzen, ematen du, ezin du dala ezer egin, hori, bilera eteteko, orduan, eteten denean, beste bat irekiko dut, eta bidaliko izuet berriz linka, eta horrela egin beharko dugu. Ez que inoiz ez dakit gertatu hau, eta ez dakit, esan dizuet lehen ordenagailu berriarekin nagola, eta segurazki zerbait gertatuko zela, eta, hemen daukagu lehen arazoa. Baina, solventatuko dugu nola ala. Ados, komposizio aldetik orduan ikusten ez daukadala ezer gehiago galdetzeko, nahiko argi gelditu dela uste dut, baina zeuek zerbait gehitu nahi baldin badezue, edo... gauza bat baita esan nahi nizuen. Kanta gehienetan zati ezberdin desente aurkitzen dira. Hau da, ez da betiko estrofa, estribillo eta agur denak errepikatuz, hau da, 3, 4, 5 zati ezberdin izate dituzue kantetan, hori bilatzen dezue, ala hain ezberdinak zareten lagunak juntatu zeratelako gertatzen dago. Kolas. Ez dakit. Ez? Nik uste baita askotan... Esan, Mikel. Esan, Mikel. Eskeni esango nuke dela ja azten gala besti bat egiten eta hola, pues, nola baiteko evoluzio bat egiten duela, hartzen dugu idei bat eta idei hori evoluzio bat dauka komunan jartzen dugunean, ez? Hortaz, sortzen parteak horren ondorio dira. Osa, ez da nahi ez egiten dugulako. Ados. Ez zoazte espreski horren bila, baizik eta sortzen da, eta jazta, ez? Nik uste baietz, baina gustatzen zaigu baita bigarren estrofa ez izatea lehenengoaren berdina, eta askotan baita, gara oso barrokoak, eta cosas. Kostatzen zaigu simplifikatzea, orduan, azkenean lortzen dugu pixka bat abesti baterako optimoa dena dekin geratzea, baina askotan hori geratzen dira, nik uste ondo dagoela. Hori, azkenean gustatzen zaigunez gauza ezberdinak egitea, abesti baten barruan baita gauza ezberdinak proposatzea baita gustatzen zaigu, ongi. Baina hori, nik uste datorrela hori, ideia horietatik eta igual pena ematen digula batzutan, batzuk ustea edo eta moldatzen ditugu. Ados. Pixkat teknikarekin sartuko gea orduan. Hemen galdera batzuk xelebreak edo daude. Ze, klaro, azkenean nola gonbidatu bakoitza ezberdina izaten den, dauzkat galdera esango genuke nahiko prestatuak edo, baina gero esaten dezuenaren arabera igual aldatuko nuke. Baina adibidez lehenengo galdera teknikaren arloan da, ea praktika, rutinarik edo badaukazue? Oda, egiten dezue ariketa, edo teknika ariketa, edo horrelako zerbait, ala ez? Nik bastante gutxi. Azkenean hori ikasi dut nire kabuz, orduan, bai jotzen dut gitarra, ez da en plan, venga, joko dut gitarra, azkenean bukatzen dut jotzen, ez? Baina hori egia da, dela gauza bat, etorkizunerako nahi dudana, pixka bat, en plan, nire buruari kaina sartu hobetzeko. Ados. Baina hori, berez teknika, zero batatero nik. Bueno, Piskat intuizioz esan nahi dut, azkenean txeloa jotzen duarako, baina hori. Mikelek erakusten dit. Nire kasuan esango nuke ez dudala. Nire kasuan esango nuke ez dudala rutina hola potenterik. Igual egiten ditut bai askotan improvisazio ordurako lanak edo bestela
belarriz ateratzen dituan abestiak jotzen ditut, eta, bueno, horrekin praktikatzen dut, eta gero, pues, tipiko backing track YouTubeen, Eta abolar, ez? azkenean ateratzen dut abesti bat, eta beti dago backing tracken bat ahotsekin, azpiti jotzeko, eta horrekin, bai, horrekin. Orduan, teknika pura esango genukena landu beharrean pixka gehiago lantzen duzu existitzen diren kantekin edo improvisazioarekin, orduan, ez? Bai, esango nuke hola lantzen duela. Galdetzen du Andoni Solanok urrengo kontzertuak non eta noiz? Pues oraintxe bertan... Oraintxe bertan, ez dugu kontzerturik uste dut. Ez duzue? Ez, zai batera. No, a ver, azkenean hori gauden ez diskarekin ez dugu bilatu ez da ere, baina ateratzen badira guai, baina hori orain ez daukagu, ez, Mikel, no sé, igual me estoy columpiando, baina nik uste ez daukagu datarik orain. Ados. Ba, atento egongo geraz. Andoni kuadriakoa da, eta... Ados. Galdetzen du re deituko diogu, re bat bi 0 bost, re numeritos. Entzun dudanez, hainbat abestitan iritzi askatasunari buruzko hainbat letra dituzue, uste duzue azkeneko unean askatasun hori gero eta gehiago galtzen ari dela, eta ofendiditos direlakoak edo aipatzen ditu. A ber, itxein errepikatu dezakezu? Aldera, barkatu, Lasai. Dio, galderak bizatia dauzka. Lehenengo dio, entzun dudanez, hainbat abestitan iritzi askatasunari buruzko hainbat letra dituzue, bai? Bai. Eta uste duzue azken unean edo ja gaur egun daukagun egoeran edo askatasun hori gero eta gehiago galtzen ari dela? Eta berak aipatzen ditu ofendiditos delakoak edo. Vale. Ez dakit. Hombre, egia da, iritzi askatasuna duela 10 urte, bueno, duela mende erdi ez egoen, duela 10 urte oraindik, osea, guztiz ez da ere, eta gaur egun ez da ere, baina ez dakit. Ezakit nola erantzun. Igual baita ertz asko dauzkan gauza, ez da berdina, adibidez, iritzi askatasuna eskatzea, zer dakit, Euskal Herriko egoerari, presoen egoerari, emakumeek bizi duten egoerari, buruz hitz egiterako orduan, edo marikoien txiste bat egitea nahi duen pertsona baten inguruan, ez? Azkenean, nik uste dut askotan ofendiditos delako hiek arrazoia izan dezaketela, gizarte aldatu da, ez? Eta orain dela 30 urte normalak iruditzen zaizkien gauza batzuk gaur egun, ez dira hain normalak agian, ez? Claro. Eta gaur egun aldarrikatzen ditugun gauza batzuk orokorrean gizartearen ikuspuntutik ikusiak dira, eta orduan aldarrikatzerakoan askotan te pueden cortar el rollo eta injustizia bat gertatu, ez? Baina esan nahi dut egia da orain marikoi bati buruz txiste bat egiten duen norbaiti, ezakit. Ostia, joan zaigu. Me cauen. Vale, eingo dut Zoom berriz ireki, nueva reunión. Bidalikoiet, se fue. Bidalikoiet linka. Berriz, jode, eske, ez dakit, ze hostia gatik aiden gertatzen hau, ze baina arte etzait gertatu, justu ordenagailu berria daukadanean, gertatu da. Saiatuko naiz urrengorako ongi ukitzen. Bidali diet berriz linka. Gafien hauk. Ez, lehen esantzik, abisue bialduzik hori gertau zitekala. Beste 40 minutu zauzke hau guztiat. Hau putada baek. Hau putada baek. Triple tibalt ikusten aizeate. Así que momentu baten hau ona aldauko jat berriz. Hori, etzekiat zeatik Zoomek oin etzik usten 40 minutu baino gehioko
bilera bat eken, Zoomen, eta badek ulertzeztiaten gauza bat, benetan, ez txekiatze hostia gertatzen nahi dan, eta zeatik dan, baino, bueno, sartu arte gamo batzuk, eta sartzeienin segituko jau gauzakin. Baino, jodea, morru matezik, eske, hau, datorren asteako konpontzeko gai nauken. Ze nola arreglauleik gatez, eske portatilin inoiz etzik arazo hau man. Portatilin inoiz ez arazo hau eki. Ike, jartzezik aktualizar, baino 1080 la hostia ikusteek, bai, aldearra. Da gitarri jotzeak orduan da movimentu eta ere 60 FPS eta desentego aldiziok. Igual pixket kolore balantzie honeko gorri ikusten hau neure burua, igual ez nau berez hain gorrixe marra nauken arren, baino, vale, hemen zetorrek Mikel, así que ya berriz estena aldatuko jat, puntuaten. Haupa berriz Mikel, haixo berriz. Epa. Joder, hau mierda baik. Zena jat, orain artetzite gertatu eta gaurko zingo jat igual konpondu. Baina, bueno, berriro sartuko deke lugar eta segituko jau. Beste 40 minutuz. Eta, claro, lehioak gaizki ikuste dituk, baina, bueno, bitartean hiri ingoiat galdera bat. Hombre, bateik gehatu zaiola pixkat kongelaute, bateik gehatu zakola. Luar sartzen zaigun. Eske banekian zerbaitek fallatuko zula nahiko seguru nengoan. Doble sartu haiz, Mikel. Eta audioa ez diat entzuten, eta bi aldiz bezala sartu haiz. A ber, hau bidaliko dut hemendik. Orain. Orain ez aiz ikusten, Mikel. Orain bai. Audioa hitz eginea. Apa. Orain bai. Orain. Lasai elkarrezketa oso interesgarria dago, zorionak, 1000 esker baino eske beste orain arte ez dut arazo eduki eta horregatik gaina ez pixkat flipatzen, ez dakit zein den arazoa edo non da on, saiatuko naiz datorren asterako hau konponduta ukitzea eta ja arazo hau gabe jarraitzea. Orduan, jake lugar etorri bitarte. Esan. Zure ordana gailua da? Bai, nire kontua da. Anfitrioi bezala. Bai, nik uste baietz. Nik uste dela, hori, anfitrioia nina izenez, eta, eske, klaro, jarri didanean, itxiko zela 40 minututara, mandit aukera aktualizar edo egiteko, baino ordaindu behar dudala bezala jartzen zidan. Kaixo berriz luar. Kaixo, nos la liau. Bai, zoom puta hau, ez dakit nik, baina, bueno, jarraitu dezakegu. Ez dakit non geunden, baina, igual teknikaren rolloarekin jarraituko dugu pixkat, eta orduan galdetuko dizuet, ea badaukazue teknika favoritorik, edo asko erabiltzen duzuen teknikarik, edo horrelako zerbait? Ni bendinak egitea. Bendinak egitea gustatzen zaizu. Ados? No pasada. Ados? Eta zure kasuan, Luar? Es que ni naiz bastante akordeak jo. A ber, gustatzen zait akordeetan bilatzea berezitasunen bat edo. Ez dakit, aparte ez dakit asko teknikari buruz. Bueno, lasai. Osea... Baina adibidez akordea jotzeak orduan, arpegioak bilatzen dituzu gehiago, edo akorde osoak jotzen dituzu gora eta bera, edo... Akorde osoak. Gustatzen zait sartzea notaren bat horrela den atentzioren bat edo akordeetan ez izateko aspergarria. Baina hori, es como que
ez daukat horren beste praktikarik gitarraekin, orduan, igual, oraindik ez nahi sartu soloren bat egitera edo. Baina, bueno, fiskanaka. Baina, adibidez, punteoa gustatzen zait asko. Punteoak egitea, bienvenido sea. Urrengo diskorako nahi dugu orduan zure solo bat. A ver. Ez baina, bai. Ados. Ikasteko gogoak, bai. Ados. Daukat hemen beste galdera bat dela, azkenean nola gitarra ez dugun lortu gaur sartzea, ezin duzu jo, baina deitzen dio tapinaren testa. Badakizu tapina egiten? Nik ez. Ados, zu badakizu. Baina tapina da. Bai, beste teknika hori dena 3 behatzetara. Zuke egitezu, Mikel? Joan zaigu, Mikel. Ups. Gelditu da hor. Zein? Hori. Ez dut ongi entzun. Bai, momentu batean moztu zaizu. Ea zuk tapinik egiten dezun. Ez ez dut ongi entzun galdera. Ea zuk tapinia egiten dezun, edo tapina egiten badakizun. Bai, tapina badakit. Ados. Sin más, galdera hau da, ni naizilako friki puta bat, sin más, ez dauka besterik da. Ni nola gitarra jotzen hasi nintzenean da mitiko, hori, adibidez, nekien zutagarren tapina jotzen, baina ez nekien fa major bat jotzen. Eta orduan da gauza bat, sin más, galdetzen duena, kuriositatez, ez? Teknika, hau, berez ez da teknika, baina pixkat soinuari dagokionez, soinua asko zaintzen duzue edo nola ze gitarra dauzkazue, ze ampli, ze pedal? Nik zaintzen dut gustatuko litzaidakena baina gutxiago. Baina baita ere hori azkenean mundu hontan sartu naizelako duela gutxi eta investigatu beharko nuke gehiago. Orduan konformatzen naiz gutxirekin. Ez, baina saiatzen naiz, adibidez, bai egia da, pixka bat kontraste egiteko Mikel eta nire artean. Nire kasua. Nik daukat soinu pixka bat garbiago bat, edo sakonagoa en el sentido de hori akordeak egite ez. Eta, bueno, nik jotzen dut dropen baita. Bai, hori lehen galdetu behar nizuen, ea ze afinazio erabiltzen dezuen. Zuk drop den jotzen duzu eta Mikelek estandar. Bai, bueno, nik egiten dut askotan aldaketa. Osea, lehenengo diska grabatu nuen estandarrean, pues ez nekierako. Baina gero pentsatu genuen, eske, en realidad, esan nahi dut, irabaziko luke igual dropen, orduan probatu genituen eta besti batzuk jotze ditut oraindik estandarrean, baina beste batzuk dropen, orduan hori. Saiatzen gara, ni saiatzen naiz, bilatzen pizka bat soinu hori distor, baina pizka bat hori puntu garbiago horrekin eta pizkat sakon, eskizakit deskribatzen, porque baina hori. Bai, ulertzen da. Distortzio metalera jun gabe, en plan hori, crunch batean edo gelditzen zea. Bai, hori da pizkat gehiago Mikel, bueno, kontatuko du berako be, baina kontraste hori egiteko bion artean baita ere. Ni bilatzen dute, osea, ez soinu hain metaleroa, bai pizko bat ola hard edo oso 80ero moduko, osea, 80aren hamarkadeko soinu hortako moduko bat bilatzen, baina ere ez daukat pedalerarik, orduan soilik amplitik ateratako soinua eta gitarrarekin. Ze ampli erabiltzen dezuta? Nire kasuan, Fender Frontman bat, 212 edo lago zerbait. Ados. Eta, bueno, pues uste dut nahiko soinu potentea atera dezakedala amplio hori erabiliz. Nahiko gustora nago amplio horrekin. Ados. Eta zuk, Lugar? Nik daukat box bat, Valvetronics. Box bat? Box bat, bai. Broma, boto hau. Nik ere badaukat box bat. Hori, box bat. Eta gitarra Stratocastero bat. Oso klasiko igual alde hortatik zu, ez? Bai, a ver,
baita erosi nuen gitarra jakin gabe ongi zein izango zen beharko nukeen, nuen estoa, baina orduan gustatuko litzaidake, aurkitzen dudanean gehiago gustatuko litzaidaken soinua edo, pues igual aldatzea gitarra, baina momentuz horrekin. Eta zuk? Apainatzen naiz kongoarekin. Eta zuk, Mikel? Ni daukat Ibanez bat, baina ez dakit ze modelo den. Osea, eske zure Ibaneza xelebrea da, en plan, Fender Stratocaster, bale, guztiok daukau buruan, ez? Baina zure Ibaneza bai dala pixkat, ezberdina Ibanezen barruan baita, ez? Bai, eske joan nintzen gitarraren ara, ez? Berez nire idea zen Telecaster bat erostea, bale? Eta hasi nintzen gitarra probatzen, esan zian, pues, jartzaite zola gitarra probatzen, ea zein gustatzen zaitu, zein, zuretzat zein den erosoena, eta hasi nintzen, hola, Telecasterra, gero atera zuen Les Paul bat, eta batean atera zuen gitarra hori, eta esan, oso eroso sentitzen nintzen, gaina oso gutxi pisatzen du, eta formaldetik ez da formaldetik uste dut nahiko polita dela. Eta gero ikusi nuen gitarra berbera gorrian. Oso polita. Ados. Gitarretan zenbat diru gastatu duzu? Hau da, hemengo rollo la resistencia galdera. Eta zenbat dauzkazu, A ber. Bueno, elektrikoa bat. Nik eske erosi nuen, da bigarren eskukoa, de hecho, da modelo oso zar bat. Hobe. Bai, egia esan. Eta ez dakitzen gastatu nuen. Eske orain ez naiz gogoratzen. Baina, bueno, ez asko. Eta izan zen como, venga, behar dut gitarra bat, ze burutik erasi nintzenean, eske errata, baina eskatzen, hasieran ez nekien ez norazti joan gauza, pues ez noen esan, venga, erosiko dut gitarra bat. Claro. Eta orduan apainatu nintzen denbora bat, pues, usten ziala lagunen batek edo, eta momentu batean ja izan zen, hasi ginenean udan txozna batzutan jotzen eta esan nuen, ostra, bale, esto va más en serio momentuan. Horrein izan zen, venga, erosi bertu gitarra bat, eta izan zen, como, venga, jazta, asko pentsatu gabe. Eta ordutik izan dut beti berdina, eta gustatuko litzaidak aldatzen nahi baina. Ez da merkea, gitarrak ez daude merkea. Eta zure kasuan, Mikel? Baina hori. A ber, ni daukat soilik gitarra elektriko bat, eta gero daukat akustiko bat, ere Ibanez. Vale. Importante. Eskatu duzu partnershipa edo, ea... Hoendik ez. Eta gero daukat ere gitarra klasiko bat. Eta ez dakit zenbat gastatu duan osotara, igual 500 euro. Guztira? Uste baiet. Iruen artean, Bai, ze Ibanez elektrikoa berez balio zuen 300 eta piko euro, baina egin nuna izan zen plan renove moduko bat hartu, eta neukan, lehenako neukan gitarra akord moduko bat, gitarra horretatik aldatu, eta, bueno, atera nun 250 eurotatik, eta nahiko merke, eta nahiko merke. Ederki. Eta nahiko gustora nago gitarra horrekin, osea. Bueno, igual teknika aldetik orduan, ja pixkat hemen utziko dugu, eta guazen urrengo atalera nahi badezue. Pedalik esan duzu, Mikelek ez duzu erabiltzen, eta zuk ere ez duzu erabiltzen, Luar? Ni daukat pedal bat de rollo distor eta garbi aldatzeko, baina ez da efektorik ez ezer. Nik baita egiten dute ampliarekin, daukat hori distor bat eta garbi bat eta jazta. Eta nahikoa, ez? Bai. Ni daukat garbia eta distorra aldatzeko pedala eta listo.
Osea, baita ere, hori, niri gustatuko literake experimentatzen joatea eta zeiruditzen dezkit superguai pedarak eta azkenean. Atera alzaiola kriston estoa gitarra bati, eta gehiago gaur egun. Bai. Baina hori, pizkanaka. Dirua denbora gauza asko. Bai. Galdetzen du Andoni Solano, galdetzen du, ea gitarrako klaseak emango dituzun ala ez, Mikel? Berari bai. Berari bai. Ados. Ba, gusto pertsonalen atalean daude galdera batzuk xelebreak, orduan erantzutea nahi baduzu aurrera, eta flipatzen baduzu eta ez baldin badakizu ezer erantzun, ba, hor utziko dugu. Orduan, hasiko naiz con el trio Calavera dela talde gogokoena, baldin badaukazu, Nik esango nuke, esan dezakegu, eske ezin naiz batekin geratu. Bueno, hiru esaten utziko dizuet, nahi badazue. Esan behar nituen bi. Bueno, bi orduan. Esango nituzke Queen. Eta The Police. Ados. Eta The Police. Eta zuk lugar? Eske jendea pentsatzen du, pinta hauekin nahiko metalero naizela, baina egia esan da rokatik hurbilago nago. Ados. Bai, el Orfeón lo que tiene. Ez que nire kostatzen zait pilo bat beti erantzutea galdera honi. A ber, urte askotan, en plan, nera bezaroan nintzenean eta zen como berritxarrak. Pues azkenean delako, hemengo musika, entzun izan dudan aleko askotan, eta horrela pizka bat, baita ere, musikaz aparte egite dituzten gauzak gertukoak direla. Orduan, referente moduan baita ere, pues, rock talde bat izaterakoan delako berritxarrak jende askorena. Eta aparte, pues, iruditzen zaidalako katxo talde bat, que por cierto gaur egiten du, urte, hori, esan nahi dut. Berritxarrak dara mator bihotzean iruditzen zaidalako musikaz aparte baita delako gauza asko eta unkitzen nagoelako. Baina gero eske, ez dakit, ze gustatzen ezkit musika asko eta ez dakit dezaten. Ez dakit. Ados. Bat esan diazu behintzat. Bale, taldea esan dugu orduan, orain, kanta gogokoena? Edo bat, edo bi, edo hiru, asko jota. Es que hori da... A ver, Spotify, voy a mirar. Nire kasuan da asko... Es que nire kasuan da asko... urtearen, edo garaiaren arabera, pues... abestia... Nire gogoen daukadan abestia aldatzen doa, eta... Baina momentu honetan, esango nuke... Tale of Tears... Eric Johnsonen Tale of Tears. Momentu baten pentsatuet Taylor Swift esan bertzen nuela. Sería curioso. Ez, baina Tale of Tears, Eric Johnsonen Tale of Tears, musikalki pasa bat iruditzen zait momentu enten. Ez que Eric Johnson gigante bada. Ja, pasa bat. Bai. Zer dio Spotify? Nik eske ez da... gauza asko. Ez dakit, bueno, lehen, orain goratu naiz. Talde moduan horrela referente moduan baita ere, horrela rockaren estoan, Mafalda, grupazo. En plan, ez dakit, iruditzen zait gaina daukatela rollo bat baita filosofia hori de musika ezberdinak elkartzea eta arriesgatzen dutela, ez dakit nola esaten euskeraz. Arriskatzen direla. Arriskatzen dutela, bai, eta egiten dutela horra postua, ez dakit, iruditzen zaizkit talde moduan muy guaiz, eta baita ere urtetan zehar gustatu zaigara asko beraien musika, eta eske abestia benetan, eske ez dakit.
Porque eski iruditzen zait, horren zaila bat esatea, Zaila da. edo bat edo bi edo hiru, osea, esan nahi dut. Pues, Bueno, nahi bazu kaldera aldatuko pixkat azken aldian gehien entzuten ari zaren kanta. Ez dakit, ez da ere. Vale, lasai. Orain, eski, a ver, musika ez berdin asko. Orain adibidez, atera dute diska Bruno Marsek eta Anderson Paakek. Direla, bi artiste por separado, baina orain elkartu dira. Eta egin dute diska bat, eta adibidez hori izan da Biziada Maximo oraintxe bertan. Baina, eta hemen gertutik, hori Mafaldak baita atera du oraintxe bertan diska, eta egon naiz atope baita diska horrekin azken aldian. Oso ondo datorkeit esan duzun hori, El Trio Calaverako 3. galdera da, diska gagokoena. Ostakit, a ver, hori igual bai bilatu ezakit, porque diska batek ja engloba más, bueno, ez dala ere. Ni gogokoena ez, baina nolabait ezakit. Beti entzuten, osea, diska hau entzuten dut eta esaten dut, beti entzuten dut eta etortzen zaizkit burura, txikitako oroitzapenak edo olako gauzak eta esaten dut jote ze polita. Eta da, Dire Straitsen Brothers in Arms, osea, entzuten dut hori eta esaten dut bidea etzen kotxean jartzen genuen eta horregatik. Ados. Eta asko gustatzen zait diska hori. Ni bakitze esan. Ados. Ez dakit gustokoena den, baina diska bat horrela garrantzitsua izan dena nire bizitzan da Ken Zazpi eta Euskadiko Orkesta Sinfonikoa. Ze da proiektazo bat, gainera, osea, duela ja urteak atera zela, baina eske goratzen ez txikitan egon nintzela ikusten Baluarten Iruñean zuzenean kontzertu eta eske pasadon. Eta orduan diska hori iruditzen zait gainera superatemporala, porque Ken Zazpi da talde bat ja atzean geratu dena, baina orkestarekin lortu zuten hori, iruditzen zait oso berezia, eta gaina uste dut egon zira bertan bera usteko anada, eta azkenan atea zuten, eta gainera nire faceta klasikoarekin, Claro. Me emociono, que ba ez baina hori. Egun ematean egin beharko... Esan, Mikel. Oso diska ona da, osea, diska hori da... Igual, niretzak Ken Zazpiren ez baldin bada diskarik onena, onenetarikoa. Egun Eta ematen... gero baita ere, esan. Hau zuek, garrantzitsuak zuek zeate, nik nire mierdak esate ditut, betikoak, así que esan. Eski, gainean iruditzen zait superguai diska batek bere, osea, igual gustatu ez zaizu artista bat, edo baina gustatzen zaizkizu 3 abesti, baina gustatzen zaizkizunean diska oso bat, es como que se queda más... Eta adibidez, nik Adelen 21 diska, baita ere beti hor bihotzean. Ados. Osotasun horrengatik. Ni gehituko nituzke beste diska bat, Anaita de Opera, Queenen Anaita de Opera, eta... Diskazo. Eta, eske, osea, hori da... Igual, Queenen opera magna, osea... Eta gero, diska bat esan nuna, entzun nuen lehen aldiz, eta esan nuen... Jendea, 21. mendean, olako gauzak egitea, izugarrizkoa da, Abantasia, Abantasiren lehen diska, iruditzen zait, osea, da opera rock bat, baina oso ongi idatzia eta esaten dut, hori 21. mendean egitea, kristona. Hori da tu mítica camiseta, Mikel. Bai, ja ez dut erabiltzen zen, ja dago oso zartuta eta... Kuadro baten sartu eta paretara. Bai, edo pijama moduan erabiliko dut. Hori, lehen esan nahi nuna zen, egun ematen egin beharko dudala autogitarrizketa bat, eta galdera
zuei egiten dizkizudan galdera zain haue guztiak neuk erantzun eta aia zer modu sentitzen aizen orduan, ez? Eta galdera arraroei helduta, badaukazue tonalidade favoritorik? En plan... Buah, Niri gustat... ostras, qué buena pregunta. Buah. Ez dakit. Ados. Normala da, Ez dakit. Esango nuke la menor edo olako tonalitate bat, nahiko blueseroa naiz eta Vale. Da olako gauza jotzea, blues bat menorren edo olako tonalitatean asko gustatzen zait. Ados. Nik ezakit, ez dut iruditu nahi super friki, baina segun ze musikatan, adibidez, musika estilo batzutan, es como que bemolak, bemolak duten tonalitateak, que en realidad da tontekeria bat, porque da berdina, izan daiteke hiru bemol, edo ezakitzen bat sostenido. Bueno, do menor, mi bemol mayor, ai, adibidez tontakeria bat, Ez, baina... Es como paranoia bat. Egia da tonalitateak direla tontakeria bat, baina segun ze tonalitate ez dakit adibidez. Burutik eta egiten dugunean abesti mayor bat, pues, mi mayor, la mayor. Gero baita joaten zaigu la bemol mayor por ninguna razón del universo. Ez dakit. Segun. Baina egia da que sientes las vibras. Nik baita... Sientes el flow. Bemolena berez ez da tontakeria bat, ze azkenean musika edo musiko gehienek egiten duguna da, edo egiten dutena da, hori, ahalik eta alterazio gutxien dituen tonalitatetan ibili, badibidez, nere tonalidade favoritoa do mayor da, zergatik? Ez daukalako ez bemolik ez sostenidorik ez derrez, orduan dena kontrolatzeko erresago bezala delako. Baina egia da, bemolak ez diren ez hainbeste erabiltzen, ba igual berezitasun hori hortik etorri daitekeela ez gaudela haino ituta edo agian. Nire adibidez gertatzen zait, erlazionatzen duela ez dakit zergatik biolontxeloarekin. Ez dakit. Agian zure, osea, igual ez dakit, baina agian delako zure hola musika tresnari principala eta horregatik erlazionatzen duzu. Bai, eta baita ere hori, azkenean, segun ze musika jotzen duzun, Mikelek esan duena blues bat menorrean edo musika herrikoia, pues, la menor, mi menor, horrelako tonalitateak, eta orduan nik uste inkonstientemente baita erlazionatzen dugula gauza hauek. Hori. Ados. Galdera frikiekin jarraituz pixkat, ze soka kalibre eta marka erabiltzen dezua? A ver, banoa kajaren bila. Ez diozue garrantzirik ematen horri. Ni garrantzi asko ematen diot, baina eske ez dakit zehatzmeat ze kalibre den, ze erabiltzen dut. Osea, kalibre badakit, baina ze marka denez. Kalibrea da 0,9. 0,9. Eta marka uste dut dela elixiro olako zerbait, ze ni daukat arazo bat dela izerdi asko botatzen dudala eskutik. Ados, nik ere. Eta orduan erabili behar ditut, soka, gehiago irauten duten sokak erosi behar ditut eta horregatik. Ez dakit ze marka den. Ados. Nik, niz bilatzen ze ez dakit, baina... Ernibol, telotua. Ernibol, bai, uste dut, izan... Ez que, ni baita naiz pizka bat hori. A mi que me den cuerdas eta... De hecho, oraintxe bertan daukat soka bat, eman zidala Mikelek apurtu zitelako ensaiatzen, eta ez neukan aldatzeko, esan nahi dut. Baina hori, eta kalibrea 11 izan daiteke. Bai, 0,11. Bai, izan daiteke. Vale, pues 11 uste dut. Oso lodiak, Mikel, tu bai, benetako gitarrista eta ez Mikel hor 0,9 jotzen, txikle bat betzela hori,
No, bai, egia da, baita dropen jotzeko eta Bai, gogorra, osea, Ni, potoloak hobe suposatzen. bai, behar da. ni azken finean, osea, estandarren jotzen dut eta normalean. Mhm. Eta bendinak egitea asko gustatzen zait, vibratoa ere bai, eta hortaz, soka fina izatea asko laguntzen du hortarako. Claro. Bai, dude gabe. Eta puak? Ze pua erabiltzen Mikel duzu? Puak, Benetan? nik, Bai. Alo Brian May? Bai. Ostia. Edo bestela, erabiltzen dut edo, 5 zentimeko txamponak edo bestela atzak. Aha. Baina bai, osea, muy a la Brian May, pero porque soy un friki. Eske hasi nintzen, beste moduko puak probatzen, osea, konfinamenduan gaudenean, hasi nintzen gauza probatzen, pua ezberdina probatzen, ze ez negoen batere eroso. Bigunekin, gogorrekin, eta esan nun, zergatik ez. Osea, probatu nun eta erosotasunagatik hasi nintzen nola jotzen eta gero arte. Oso gustu nago. eta guai, nik noiz bait probatu ez neukalako puarik, eta ni iritsi nintzenean burutikera, iritsi nintzen con una pua finísima, eta esan zidaten, hori zer da, que ba ez, baina pizkanaka joan naiz loditzen, pua, egia da, eske, zentzua dauka, baina hori. Eske, ni netorrenez baita, akustika jotzetik, gustatzen zitzaizkidan pua finak. Baina hori. Orain ja potolito. Aunque tampoco super potolo, baina. Ados. Eta orain pixkat igual gusto pertsonalekin edo sartuz, gitarrista gogokoenik edo baduzue? Euskal... Joder, berriro se está quedando sin tiempo, me cago en tu puta madre. Zoom. Egia da, zergatik orain. Ez dut ulertzen. 10 minutu. Bueno, egingo dugu nahi baduzue berriz, bidaliko izuet berriz eta... Vale, bai, arazorik ez. Ez baldin badugu amaitu, egingo dugu hori berriz eta jazta, baina, joder. Vale. Bari, gitarrista gogokoenik baduzue Euskal Herri mailan eta maila internazionalean, edo orokorrean? Brian May kenduta, Mikel? Nire idoloa... Ez da Brian May, nire idoloa. Osea, niretzat nire idolo maksimoa eta, osea, duela igual pasaren urtean izan nuen obsesio bat bere kantak ikasteko eta Gary Moore. Gary Moore. Osea, Gary Moore entzun nuen lehen aldia esan nuen, pero ¿qué es esto? Ze ez da soilik, osea, nahi bluesa asko gustatzen zait, baina ez da soilik bluesa jotzerakoan, eske ere metala jotzen du eta edo hard rockeko gauzak jotzen ditut eta esaten nun, joe. Eske ni nahi dut horla jo eta ezin dut. Teknika asko, nahiz eta teknika asko, eske beraz zeukan feelinga eta beraz zeukan zeukan zerbait, hoi ez da, osea, hoi ezin duzu entrenatu edo entxaiatu. Osea, hoi daukazu edo zaukazu. Eta Euskal Herrian, esango nuke Jan-Mari Ekai. Jan-Mari Ekai. Askotan aipatu duten gitar jolea da, Jan-Mari Ekai. Bai. Konbidatu beharko dugu egun ematen gitarrizketara, animatzen. Bai mesedez. De hecho, uste dut nire gitarra irakasleak baduela bere kontaktua. Ojo! Jarriko naiz martxan, agian. Osea, Jan-Mari Ekai ez soilik, itoizeko izandako gauzengatik, ere bai, itoiz izan da igual Euskal Herri mailan talde handienetarikoa. Bai, dude gabe. Baino gehiago bere jazz munduan edo jazz fusio mundu hortan, osea, asko gustatzen zait bere estiloa.
Eta zure kasuan, Luar, zein aipatuko zenituzke? Pues nire kasuan horrela oraintxe bertan referente handia Lider Nando, ze gainera emakumea izan da, ze zaila da aurkitzea emakume gitarristak horrela. Eta Lide, vamos, gainera nik Lider deskubritu nuen, osea, ez naiz de fans del principio, osea, deskubritu nuen duela pare bat urte edo. Bueno, konfinamenduan, de hecho, uste dut, así que ni eso. Eta izan zen como, kriston energia, ez dakit, osea, transmititzen du como, baita ere konfiantza egiten duzuna, ez? Osea, hori. Eta super guai, Lide da pasada bat. Eta gero, adibidez, Gorka Urbizu bera, nik ikasi gitarra dropen jotzen eta influentzia handia da, pues, gustatzen zaidalako eta azkenean ikasi dudalako pizka bat horrela gauza batzuk asko egiten, bera kopiatuz. Eta gitarrista moduan, osea, ez naiz oso frikia, ez dut horren beste ezagutzen, baina bai, naiz eta ez izan horrela pizka bat estilo honetan, Elkanka adibidez, eske da placer bat ikustea bera gitarra jotzen orduan. Nor? Elkanka. Elkanka? Elkanka da kantautore bat da Malagakoa uste dut. Aha, ados. Eta jotzen du berak gitarra, gero doa taldearekin baita, baina hori da kantautorea. Eta horrela pizka bat rumbita edo flamenkito baina hori, bera ikustea baita da como referentzia. No sé. Ados. Vale, eta oinengo izuet galdera bat kanal hontarako klabea dena, ze iritzi daukazu zutagarri buruz? Mikel. Zutagar da Euskal Herrian gonden talderik handiena. Eskerrik asko. Galdetu bat nuen, zein da konsekuentzia? Zer gertatuko da, segun, eta zein den erantzuna? Begira, oindala bi aste etorri zen Lierreko Inigo Etxarri, eta esan zuen, zuzenean asko gustatzen zitzaiola, edo behintzat iruditzen zitzaiola kristona zela zutagarren zuzenekoa, baina talde bezala ez dela iritsi zaion zerbait, eta evidentemente finalizar llamada eta hor bukatu zen. Broma da. A ver, es que, a ver, Zutagar, nire duket arazo bat Zutagarrekin, ze kontzertutan juten naiz eta oso txarra naiz letrak ikasteko. Orduan, jende guztia dago letrak, kantatzen, eta nik ezin dut kantatu. Baina, Zutagar da, bai. Ander Zubilagak eman dit oraintxe datu bat, eta eskerrik asko Ander datu horrengatik, Zoomeko 40 minutuak bi pertsona baino gehiagoko reunioetan gertatzen da. Hau da, pagoko Zooma behar da horretarako, bakarkakoetan ez da pagokoa izaten. Claro, nola gaur den lehenengo aldia bi pertsona ekarri ditu dana zuzeneko hautara, igual horregatik eukidego arazo hori. Baina, bueno, pixkat putada da, baina hemendik 3 minututara berriz bialduko dizuet beste link bat, eta sartuko gara azken atalarekin ja hitz egiteko. Hori, Zutagarrekin aipatzen zenun, hori, letrak eta ez kostatzen zaizula igual. Baina, a ber, talde guztikin, Baina, bitan ikusi ditu zuzenean, bat atortxun eta bestea Gaiarrean Zokian, Iruñen. Eske, teknikoki eta pasada bat. Hala ere, ez da gehien gustoko duan euskal taldea. Ados? Nik errespetatzen ditut. Respetable. Nik errespetatzen bakoitzaren... Oso onak diela. Ados. Ez que, a ber, nahiz eta ez gustatu ezin dezu esan txarrak direnik, ez que ez tira txarrak. Ez dago esterik. Ja, ez que... Eta, bueno, hau galdetzen dut nina izelako oso frikia Zutagarrena, eta sin más. Normal. Eta, hoxe. Nik iritzeala, pues, nik ez ditut nioiz ikusi ez zuzenean, baina nire gurasoei gustatzen zait bilo bat. Orduan, a ber, nik ezagutzen duna Zutagarrena da, pues hori nire gurasoen jakin dudana.
Baina egia da ez naizela asko interesatu. Eta beharko nuke ez, talde bat azkenean euskal eszenari que le ha aportado un montón. Eta berritxarrak moduko talde bat igual ez zer existituko, pues lehenago zuta egon ez bada orduan. Egia da hori. Gero baita, jende asko uste du zuta dela trailea eta kitxo, baino kantu asko daude, esaten zuna, ojo, Egira, burutiken entzun izan dugu azkeneko diska, eta adibidez hori gustatzen zait pilo bat. Gero traia baita ere, baina hori zuk esan duzunaren arira, direla oso musikari honak eta. Minutu bat eta 40 segundu dauzkagu. Eta irekiko dugu ja pixkat nahi baldin moduzue azken, hori, gitarrizketaren azken zatia, eta zati hontan, hori, pixkat euskal musikari buruz, hitz egingo dugu, ez taldei edo musikari buruz, baizik eta gehiago, eszena nola ikusten duzuen, egoera nola ikusten duzuen, zuen gogoetak, ez dakit. Adibidez, egoera orokorrean laburtu beharko zenukete, nola ikusten duzu gauza? Ni nahiko optimista naiz, eszenaren aldetik. Azken finean, barietate asko dago, eta estilo askotako taldeak daude, denetatik entzun dezakegu, baina nahiko pesimista naiz, talde hauek edo artista hauek daukaten harrera edo nola ez daude laguntzarik atatzen dien artistenentzat. Hortaz, nahiko pesimista naiz gagoeragatik. Ados. Eta zuk laburpentxo bat, Luar, deia joan aurretik pikutara? Laburpena. Ez dakit, niri iruditzen zait. Eta joan zaigu. Ai, ama, venga, beste bat ireki. Conectando, entrar, chata ireki, participantes invitar, copiar. Andoni Solano, venga, Andoni, ze kanta nahi dezu? Hauek sartu bitartean jarriko dizu dala kanta. Eskatu kanta eta jarriko dizut. En el muelle de San Blas, nahiko zaila, Honekin ja izorratuko didazu, baina jotzea nahi duzu? Jo ezingo dute egin, seguraski, Luar hemen daukagu, orduan, eske justu, Andoni Solanok eskatu du En el muelle de San Blas, hartzeko, gastatu ditu kanaleko puntuak horrekin, orduan fondoti jarriko diot. Eta hori, jarraitu nahi badezu esaten ari zinenakin, ze justu moztu zaitu gauzak. Vale, a ver, esan behar nuena da, nik uste urteetan zehar, igual azkeneko urte hauetan egon dela Euskal Herriako estena, Euskal Herriako estena musikala pixka bat, estankatua, edo norabideri gabe, baina nik bai ikusten dudala azken aldian, nik eta jende asko ari gara ikusten, ari dira ematen pixka bat paradigma aldaketa en el sentido de nik uste zentzu askotan baita Euskal Herria egon garela pixka bat arrazoiengatik, esan nahi dut, tampoco es en plan, no me quiero poner aquí farruka, baina, izan ditugu arrazoiak, baina egia da, egon garela pixka bat autokritika eginda, hitzitak kanpotik datozen gauza askotara, ez? Eta orduan horrek azkenean kulturan eta eragiten du pilo bat. Gaude gure gauzetan eta ez gara enteratzen kanpoan gertatzen denaz, ez? Eta ez como una imposizio bat bezala, sino influentzia bat bezala, ez? Eta orduan, nik uste azkeneko urteetan ari direla ateratzen gauza berriak,
eta proposamen berriak, eta iruditzen zait guai, ze hori, askoz gehiago ezin genuen hortan, orduan guai. Eta batez ere hori, pues, musika estiloetan, eta baita musika estiloetan eta musika egiteko moduan, pero kontzertuak, pizkat, ez dakit, proposamenak baita ezberdina. Eta publikoa baita ere, pues, pizkat aldatzen. Irekiagoa. Gainera, zuek Iruñakoak izan da hor, azken aldean asko hitz egiten da, ez? Iruñan egon dela, hori, boom hori, edo talde ezberdina, Thatchers edo Chill Mafia, nola ez, Erdoil, zuek ere igual hor sartuko zinatekete, hau da, Iruñerriko boom horren parte zeratela uste dezua? Bai, ez? Ni ustez, bai. Bai, izan daiteke, bai. Ez que gaina, gertatzen dana Iruñerri ateratzen ari den taldeekin, eta ateratzen ari garen taldeekin, guztiok ezagutzen geha, daukagu lagun bat ezagutzen, erlazioa daukagu lagun baten tartez edo ezagutzen gara efarra baten batik, azken finean Iruña ez hain handia. Eta hori ere nabaritzen da. Erlazioa taldeen artean oso. Eta gero baita ere, hori azken, guk, obviamente ez dugu eman el pelotazo que ha dado Chill Mafia edo Ibilbedi baita, edo Thatchers edo, baina esan nahi dut, hori eske egia da, osea, realitate bat da, de repente egon dela como boom, ez? Eta interesa talde horiengatik eta ni iruditzen zait superpositiboa, ze, bueno, aparte de que musika dago superguai ateatzen, musika berria eta baita ere, pues hori, ematea, astintzea buruak pizka bat denok, sabes? Eta hori. Ez que proposamen berriak, osea, aire fresko bat beti da ona eta pandemia baten ondoren gehiagoretik. Alde hortatik, azkenean, uste duzu hori, esan duzu adibidez Ibilbedi edo Thatchers edo Chill Mafia mandutela pelotazoa, eta uste duzu zuek ere eman ahalko zenuketela, ze nik pertsonalki nik benetan esate izuet, eta hau ez da zurikeria egitegatik, iruditzen zait kriston taldea daukazuela, eta emateit desenteko amorrua ez ezagutu izan azuek, ez dakit gaztea baten edo horrelako irrati baten, ze ezagutu zintuztean Andoni Ollokiegiri esker. Benetan, Andoni komendatuta entzun zintuztean, eta eske pasote, benetan. Asko gustatzen zait egiten dezuena, bai. Nik uste ere, a ber, hori azkenean ezin duzu jakin, osea, esan nahi dut, gu gabiltza gurea egiten, eta etorri behar bada, etorriko da. Baina baita ere, garaniko gazteak eta oraindik ikasi behar ditugu gauza asko, ez dakit, taldearen, eske musikaz aparte dira pilo bat gauza, taldearen gestioa, no seke, ordan, pues hori, a ber, guk ere ez dugu bilatzen, baina estaria guai baita ere, esan nahi dut, ez dugu hori, ez diogu frenoa jarriko, baina hori, heldutasun puntu bat, esan nahi dut, pizkanaka joango gara hartzen, eta... Ze adin daukazue taldeekidek? 19 eta 20. 19 eta 20. Jode, ze gazte. Nik egin behar ditu dara datorren astilenen 30, hemen lan dago, en plan 30, me cago en la hostia ya, baina pozgarria da, hain gazteak izan da eta talde bezala potente zatozte. Osea, egia da hori, nahi dugu, proiektatzen dugula etorkizunerako. Osea, nahi dugula jarraitu eta, baina hori, azkenean orain ezin dugu ongi ikusi edo, hori ezin da forzatu. Gustatzen bazaio jendeari, pues eskatuko du eta guk emango dugu. Zorionak, hombre. Bueno, datorren hori da. A ver.
Uste, Mikelen kamara dabil pixkat, on ja pixkat zea egiten den, nola da, lasaitzen den edo, ze pixkat interneta arazoak eukitzen nahi dela ustet. Baina hori, badaukazue managerrik edo la gestioak aurrera eramateko norbait, edo taldekideek mugitzen dezue hori? Mikel geratu da. Ui? Joan da, joan zaigu, hemen dator berriro. A ver, amaiko. Ez zaizu entzuten Entzun Mikel? duzu, Mikel? Mikroa falta, orain bai. Galdetu dut ea badauka... Izan ditute konexioarekin. Lasai. Galdetu dut ea badaukazuen managerrik edo gestioak eramateko norbait, ala taldekideok egiten dituzue lan horiek? Taldekideok eta batez ere kapon. Batez ere kapon. Ados. Bai, oia da, kapon arduratzen dira pilo bat. Hasier. Eta ez dugu inorekin egiten dugu guk. Eta hori. Ados. Baina ongi dago baita ere norbait izatean. Esan nahi dut. Azkenean implikatuko delako horretan asako eta... Bai, zoritxarrez gaur egun musikaren mundua dagoen moduan egonda, norbait izan nahi baldin baduzu, dirua jarri beharra dago kontaktuetan. Eta tristea da, hor, ja ez du igual taldearen kalitateak pixu gehiena, baizik eta beste mugimendu horrek dauka garrantzia, ez? Baina, bueno. Egia da, eske, gaur egun gauza asko egin dituzula zu. Orduan, a ber, igual gauza askotarako ez, baina hori, orain arte apainatu gara bakarrik diskaren kontuarekin, eta batzutan dira burua usteak, hasierrentzako bat ez ere, que se las komentu daz. Baina hori, posible da. Gauzak, egia da, gauzak erraztu direla, nolabait, talde bat egiterakoan, taldekideak gauzak antolatzeko eta ezan beste disketxe edo manager baten dependentzia izateko gauza guzti horiek egiteko, ez? Gauzak asko erraztu dira. Sareak eta bar, ez, adibidez? Bai, hori da. Eta, duela urte batzuk, izen bat nahi izatekotan zure izena nahiko zabala izatea edo behintzat zerbait ezaguna izatea nahi izatekotan behar zenuen bai ala bai manager bat edo disketxe batean egon. Eta uste dut gaur egun aldatu dira eta gaur egun taldeak nolabait taldekideok egin dezakegula gauza guzti horiek manager baten funtzioa egin dezakegula. Taldeak berak bere managerra da, ez? Bere managerra da. Bai. Ez que azkenean, askotan disketxe batek edo manager batek egiten duena taldea produktua bilakatu eta saldu, ez? Baina eski gaur egun askotan, igual, deitze dizute leku batetik bolo bat jotzeko ikusi uterako zure sare soziala edo, orduan, ez da berdina, baina azkenean zuk baita bilakatzen duzu sare sozialekin produktua taldea. Orduan, egia da, saltzeko, errazago eta autogestioan lan egiteko errazago dagoela gaur egun sare sozialekin eta gauza biekin. Gustatzen zaizue sare sozialak eramatea, ala... Ara oso txarrak, oso gaizki. Egia da, eski horregatik askotan beharko genuke manager bat, porque... No, baina... Gustatzen zaigu, baina hori, niri personalmente askotan despistatzen naiz, eta ez naiz konturatzen, pues, estaria bien subido algo, no? Zenean, baina hori... Ni gutxi gora bera liberatzen naiz hortaz, nahiko txarra naiz sare sozialetan. Soilik Instagram daukat, eta
y deja de contar, Eta taldearen sareak orduan nork eramaten ditu, Mikelek ez baitu eramaten? Pues es que... Kaponek, Jokinek... Orain iraitzek asko baita bateriak. Iraitzek... Baina... Es que baita ere egia da, esplotatu beharko genuke gehiagoz, es que gara pizka bat abuelillos. Nahiko txarra gara. Nire sentido, eta hori gazteak garela. Nahiko txarra gara, zera, sare sozialak erabiltzen pizko bat bomboa sortzeko jendearengan edo ezagunak egiteko. Eta gero baita ere hori, taldeen artean sortzeko sare hori, que está muy guay, en plan, porque igual, o sea, ez dakit, repostak egiteko eta goza bat da, eta horrek bai, o sea, horren kontsekuentzia da, pues, egotea sare moduko bat taldeen artean, eta jendeak baita ikustea gauzak errazago. Hau, igual galdera hau ez nuke hemen egin beharko, ze lehen ahaztu zait egitea, baina zuen taldearen beste berezitasun bat iruditzen zait dela lau ahotsetara kantatzen dezuela? Bai, askotan bai. Bai, eta disko berrian ere lau ahotsetara gauzak entzuteko aukera izango dugu? Bai. Nik uste hori baita ere izan. Gehiago. Bale. Lehen diskan baino gehiago entzungo direla. Ados. Ze esan nahi zenun, Luar? Ez hori bai dela gauza bat naturalmente ateraz, eske a ber. Guk ez dago abeslari horrela principalik, bueno, Mikele bai daki abesti, baina Jokin Asier eta Iruro ez da inoiz joan klasetara, eta orduan ez dugu kontratzen asko, baina gustatzen zaigu. Orduan ez como que inoiz ez da egon abeslaria, pues azkenean denok garelako bizka bat, Orduan, horrela pizka bat, como sentitzeko babestuta, hasi ginen abesten elkarrekin, eta hor geratu da. Eta ikusi dugun, ez dela zerbait, nortasuna ematen diguna, pues, jarraitu nahi dugu. Eta ematen du jokoa baita ere gero zuzenekoan, no sé, egiteko hor jokoa eszenikoki baita. Nik Azpeitiko kontzertuan ikusi nunean hasi zinatela hori akapelako lau ahotsetara intro bat, ni neon en plan de baina hauek ze en plan zer da hau, benetan, Pues daramagu hori abesten, que jendeak esan barut, que pesados. No, baina, bai. O sea, igual ya daramatzagu igual abestu genuen lehen aldia izan zen konfinamento aurretik. Bai, kat pesados, baina. Ja daramatzagu urte asko, bueno, urte asko ez, 2 urte dola, 2 urte hoi abesten. Ez que ez genean da zerbait ateatzen zeguna natural, porque igual goaz kotxean eta ari gara musika entzuten, eta derrepente gaude ahotsak egiten, orduan, osea, gero jarri barzarela ahotsak egiten eta konposatzen eta konpontzen, baina hori dela zerbait nik uste disfrutatzen dugula asko eta orduan, barante. Ados. Ba, hori, ja pixkat ordu terdia pasatu dugu, gustora zaudete, ez da, edo... Bai. Baina hori, youtuberako kiston totxazoa sartzeare igual ez da formaturik onena, eta normalean ordu terdia iriste geanean ja amaitzen jun oigea. Orduan, amaitzeko igual, eingo izueten azkenetako galdera bat da... Gaztean sonatu dezu inoiz? Jarri dute gaztean zuen musika? Ez bai, uste dut. Vale. Eta Radio Nazionalen ere bai. Radio Nazionalen ere bai. Radio 3-en edo. Ez que, elkarrizketa, osea, uste dut egin dutela bai. Bai gaztean bai elkarrizketa bat, txiki bat, eta horren arira uste dut, baina horreinen nahi ondo goratzen. Ez que ni naiz nahiko kritikoa. Nahiko kritikoa orokorrean gazteak egiten dunarekin, da, bueno, nik beti guztiei galdetzen diet, ba hori auki duten feedbackik,
irrati publiko izan beharko luke, baina azkenean irrati komertzial bezala funtzionatzen duen irrati hortatik, ez? Orduan galdera pixkat horregatik egin dizuet. Zer gehiago esan behar nun? Nahi dezu ezeuek zerbait gehitu amaitzen joateko, edo zerbait gelditu zaizu esateko? Nik esan behar dizut, nire kuadriako batek esan dizula, el muelle de San Blas manada enkanta jotzeko. Jo, ez baino jarri diot, fondotik jarri diot. Gainera esan du, espero duela zuk ere entzutea, edo horrelako zerbait jarri du. Hori nondi dator, edo? Ni justu abestio... A ber, nahi mana gustatzen zait. Finalizar llamada. Eta, bueno, pues... Eta zuta garrez. Eta, bueno, kuadrillan, Antxoengo kuadrillan, pues, jendea hasi zen mana entzuten nigatik, edo nolabait ni esan nula mana gustatzen zita dela. Eta, bueno, pues, hortik dator. Baina, gustatzen zain mana, hasi nintzalako bere gitarristak atera zuen duela gutxi, atera du diska bat, dela nahiko sinfonikoa, hola orkestarekin, eta esan nun, ze ona. Eta hasi nintzen mana entzuten bere gitarristagatik, ez beste gauzainatik. Nik ere gitarrista iruditzen za... onartuko izut mana ondo dagoela, en plan, talde komertziala da, eta nahi duzun dana, baina txarrak ez dira, esan nahi dut. Txarrak ez dira. Dira, nola da, musikazoak, baino hitak egiten dituzten musikazoak. Oso musikari honak dira, baino egin dutena bere karrera sortu dute hitak egiteko eraurtara. Baina, bateria ere oso ona da, gitarrista ere... Bai, dudari gabe. Eta zuk zerbait gehiago gehitu nahi duzu amaitzeko, Luar? Ez dakit. Ez egite zer okurriten. Oso gustora egun naiz. Poste naiz. Espero jendea ere txatean uste gustora egon dela, eta espero YouTubeen ere ordu eta 38 minutuko txapa entzuten dutenak, espero gustora egotea. Eta amaitzeko egingo duguna da, esaten du Andoni Solanok izugarrezko entrevista geratu zaigula, eta zorionak, eskerrik asko Andoni, eta eskerrik asko horregoteatik baita, ikusten. Eta hori, amaitzeko, normalean gitarra sartzea lortzen badugu, gehien dut improvisazio moduko bat, baina nola ez dugun gitarra lortu, ze kanta jarriko dizuet, hola pixkat amaiera bezala. Nahi duzu zuen kantaren bat jartzea. Gehien gustatzen zaizuena, ez dakit. Akuna sauti? Mikel? Venga, vale. Galdetu bueno, ez dakit, entzun dut oso azkar, berdin zait. Galdetu diozu, en plan... Mesedez? Esan behar nuen da. No, en plan... Ez que, bakizu ze gertatzen den, da besti bat gustatzen zaigula asko, baina egia da igual dela zailagoa sartzeko edo jendeak, baina hori gustatzen zaigu asko orduan. Baina niri berdin zait. Zuk zein esan nahi zenuen, Mikel? Edo. Esan nahi nuen, esan behar nuen damuak azkenekoa delako. Bai, egia da, damuak baita. Venga, ingo du gauza bat. Jarriko dut lehenengo jakuna sauti, edo akuna sauti, edo akuna, ez? Akuna uste dut. Ze esan nahi du? Bestela jarri damuak, que igual ahora es una bajona. Akuna sauti. Ez que erantzun dut pentsatu gabe. Bueno, pixkat isketan jarraituko dugu, eta momentuan ja akuna sauti martxan dago. Eta gero damuak egin amaituko dugu, eta jazta, ez dago. Vale. Kantu honetan adibidez, hasieran dauden soinu horiek, nork egiten ditu? Mikelek? Ni.
gaviota... Kontzertuan, grabaketan erabili nuen slaiza eta kontzertutan erabiltzen du txampona. Aha. Egiten duzu mitiko hori slide bat bezala pastillen gainean, ezta? Joan zaigu. Gero baita berezi... bueno. Esan lugar. Ez hori, entzuten direla baita olatu moduko edo itxasoaren soinua, eta da Asier akordeoiarekin egiten, foiarekin. Hartu algenuen soinu real bat, Bueno, baina horrela... egiten zigun ilusio. Originalago galditzen da, nik uste horrela. Errek eta Andoni Solanok diote damuak jartzeko jendeak ezagutu ezan. Así que, bueno... Damuak. Ja, akuna zauti pixkat entzun dugu, eta... Bioiek nireka. Bioiek nire kuadriakoak dira eta daude. Ola, beti... Agian, damuak... Ez dute esan beste bat. Damuak igual da pixkat komertzialagoa edo, ez? Edo konbentzionalago, ez dakit nola daitu, eta akuna zauti da gehiago balada rollo batean, ez da? Bai. Ados, Bai, ose... hoxe, nahi bat ez du bertan utziko dugu, edo esan lugar, amaitu... Ez, osea, es que... Yo si es por mí no callo, baina... Pues ez dauka garrantzitik esan behar. Ados. Raida jarriko dut martxan, eta hemen utziko dugu. Así que, vale. Bueno, eskerrik asko nire gonbidapena onartzeagatik, eta espero ondo pasatuko zenutela, oso gustora honaiz nire. Bai. Eta Mikel hor gelditu zaigu berriro ere kongelatuta. Eskerrik asko zuri, hori elkarrizketarengatik eta aukerarengatik benetan. Placer bat. A ver, ez daukat ez da ere eskaparatea handia, baina, bueno, baina oso guai da. YouTubeen nire 500 arpidetu bat dauzkat eta norbaitek ikusiko du. Nire hau arpidetu. Hori, horrela bai. Bueno, zuei ere eskerrik asko bideoa ikusteagatik, YouTubeen ikusi baduzue eta Twitchen pasatu zaten guztioi ere, mila esker. Eta beste gabe, egongo era beste batean. Agur dena. Agur.